Maitiak galdegin zautan, maitiak galdegin zautan, politan intzanez. Demodet kuartet musika taldeko kideekin gaude Durangoko azokan, Ahotsenea solasgunean, beraien diska berria aurkeztu dute, musikal guztiak ia. Denak ez daude barruan, denak ez? Ia daude, 20 kanta dira. Hau da euskarazko lana, baina gaztelaniazko bertsioa ere badugu, todos los musicales okasi. Gaur hemen aurkeztu dugu hau, musikal guztiak ia, eta bueno, historiako musikal esanguratsuenak hemen bildu ditugu. Bertan aurkituko dituzte orduan. Lan handia egin duzu zuek diska hau prestatzerako orduan, ezta? Bai, letrekin, harmoniak egiten, ze akapela hutsa da. Gehienetan, 4 ahotsetan egin ditugu harmoniak, baina bestetan, 9tan ahots asko entzuten dira, gure ahotsak dira. Atera da aurreko 2 diskak bezala ikuskizunetik. Orduan, ikuskizunean pantaila handi bat eramaten dugu, eta pantaila horretan agertzen da orkestra bokala, korista, dantzariak eta gu gara. Orduan, gure burua grabatu dugu, musikal handi bezalakoa egitea, baina 4 pertsonekin. Eta 4 pertsona holtza gainean egonda, sekulako musikala ikusten dute bertara gerturatzen direnek, ezta? Hori da superprodukzio bat formato txikian eta ekonomikoagoa. Aipatu duzue zuek egiten dituzuela soinu eta ahots guztiak, ahotsa gorputza erabiliz, hori ere landuko zenuten. Bai, egia lan zaila izan da, ahotsa orkestra imitatzeko, jolik esan duen bezala, ahotsarekin asko ikertu eta investigatu dugu, soinu ezberdinak lortzeko, bateriak, gitarrak, pianoak, baitare lirikora gerturatu gara, ausartu gara pikin bat gerturatzea, ez da gure estiloa, baina horretan asko ikertu dugu, hori bai. Eta badakit kolaborazio laguntzaile txiki bat, Aiora Zulaika ere izan duzuela, ezta? Bai, Aiora Zulaika badakizute, gure Pirritx ezaguna, berak lagundu digu euskarazko bertsioak zuzentzen eta moldatzen, eta kriston politak gelditu dira bere laguntzarekin. Bueno, laukote, guri orain Azoka Telebistako ikusentzuleentzako zati txikitxo bat abestuko diguzue, Laurok? Zati bat. Hola, azkar, txiki bat. Dena izan daiteke Amerikan, dena egin daiteke Amerikan, egudan bezala Amerikan, dena ordaintzen behar da Amerikan.